Jaunona mundua salbatzera etorri gugana zerutik. Jaunona mundua salbatzera etorri gugana zerutik. Munduan ez da maitetasunik, ez da pakerik, ez beharta ezin bizi besterik, zugana gatoz begira gugatik. Jaunona mundua salbatzera etorri gugana zerutik. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok gaur elizan ospatzen da San Damaso lelengna. Atxe santua izan zan, 37. atxe santua, eta kristauen batasuna suspertu zuen elizan. Eta baitare berak lagunduzun Biblia latinera itzultzeko. Ezagutzen dugun Vulgata, San Jeronimok itzulitakoa. San Damaso honi laguntza eskatuko diogu eta eman dezaigula berak ere maite behar dugun hitzaren gertutasuna, hitzaren erlazioa eduki dezagula geure bihotzetan eta geure bizi guztien. Eta presta ezagun geure bihotza. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jainko guztiduna, Kristo jaunari bidea prestatzeko agindu diguzu. Egizu onbera geure fedearen auleriak ez gaitzala eraman itxaropena galtzera, eta gu gaitz guztietatik sendatzera datorren zerutar sendagileak kontsola gaitezela, bera noiz etorreko zen, zain gaudenok. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Zeinen antzeko egingo nauzue, nor ni bezalakorik, jaso gora begiak eta ikusi, nork egin ditu hoie guztiak. Banaka-banaka ateratzen ditu zeruko astroak, eta bakoitzari bere izenaz deitzen dio. Hain baita altxu, hain biziki indartxu, batek ere ez dio haren deiari hutsegiten. Zergatik zabiltza Jakoben herri esaka, zergatik Israel marmarka, jaunak ez ditu nere bideak ezagutzen, nere jainkoa ez da nere auzia sasolatzen. Ez aldakizu, ez alduzu entzun, jauna da betiko jainkoa, lur osoaren egilea, ez da nekatzen,
ez akitzen, uler daitekeena baino handiagoa da, haren adimena. Ark ematen dio nekatuari adorea eta ezinduari indarra. Nekatu eta akitu egiten dira gazteak, ahuldu eta erori mutilak. Jaunagan itxaron dutenak berriz indar berritu egiten dira. Egoak hasten zaizkie arranoei bezala. Lasterka egin eta ez dira nekatzen, ibili eta ez dira akitzen. Jaunak esana, bedein kabeza nere animak jauna, bedein kabeza nere animak jauna, bedein kabeza nere animak jauna, nere barren osoak haren izen santua. Bedein kabeza nere animak jauna, ez bedia ahaztu haren mesedeaz. Bedein kabeza nere animak jauna, erru guztia dizkizu barkatzen, gai guztiak sendatzen, zure bizia hilobitik askatzen du, maitasunez eta errukiz koroatzen zaitu. Bedein kabeza nere animak jauna, bioz bera eta erruki horra da jauna, azerregaitza eta ongina izbetea, ez gaitu erabiltzen gure pekatuak merezi bezala, ez ditu ordaintzen gure erruen arabera. Bedein kabeza nere animak jauna. Aleluia, aleluia. Begira, badator jauna bere herria salbatzera, zorihonekoak, ari bidera ateratzeko gertu direnak. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zuen, zatozten igana nekatu eta zamatu guztiok, eta nik arinduko zaituztet. Hartzazuen nire ustarria eta ikasi nigandik, gozoa eta bihotza pala bainaiz, eta aurkituko duzue zeuen animantzat atxeden. Nire ustarria leuna baita, eta nire zama harina. Jaunak, esana? Zatozte nigana. Nekatuok eta zamatu guztiok. Zatozte nigana. Zenbat aldiz esaten du jangoikoak beraren gana joateko. Eta askotan dugu elizan arazo hori. Beraren gana ez gerala joaten. Bizi dugu geure kristau bidea geure kabuz. Bizi dugu geure moralitatea geure kabuz. Bizi dugu geure jangoikoarekiko erlazioa edo jangoikoaren zena bere kabuz. Eta hori ez da ona. Hori ez da ona. Ze pasatzen da? Askotan ibiltzen gera hortan. Zatozte nigana esaten digu jangoikoak. Baina ez dugu sinisten berak zerbait ona duela guretzako. Berak zerbait ona duela guretzako. Eta zer pasatzen da? Beraren gana juteen ez geanean, erlazio bat ez dugunean, akabo. Geure burua hiltzen dugu eta besteena ere.
¿Qué es lo que pasa cuando un cristiano no tiene una relación con Cristo? Que se envenena y muere y mata a los de al lado. Y ese es el problema de la Iglesia. El problema de la Iglesia es que muchas veces la sin hueso se nos va. Y se nos va para con nuestros hermanos, con la gente de la Iglesia. Y eso no nos lo podemos permitir. Y eso el Señor no lo permite, ¿eh? Recordar lo que dice: si estáis en la Iglesia y vais a presentar vuestra ofrenda delante del Señor, dejad la ofrenda y iros a hacer las paces con el hermano, con la hermana. Y eso el Señor no lo perdona tan fácilmente, ¿eh? Porque no hay un afán de quererse encontrar con Él. Voy mordiendo a la yugular a las personas que llevan su vida de la manera que llevan. ¿Quién soy yo para juzgar el comportamiento, la vivencia, la moralidad de mi hermano, de mi hermana? Pero nosotros lo hacemos. Y lo hacemos sin piedad. Me da igual quién esté. Pero como no está conmigo, me lo cargo. Hablando mal de las personas y de los grupos de la Iglesia. Como no representa a mí ese grupo, voy a por todos, los juzgo. Y ahí no estamos hablando, cuando ese tipo de personas hace ese tipo de cosas, no está denotando la falta de los demás, sino está denotando la falta que hay en su vida. En cuanto identifiquéis a una persona así, alejaros kilómetros, millas de esa, porque va a saltar hacia vosotros. ¿Y en dónde está la caridad? Ahí puedes decir: John, es que tenemos... Sí, está la caridad, pero hay personas que con la caridad no vamos a ningún lado, ¿eh? El Señor no dijo que teníamos que entrar en todas las batallas, sino dijo: calcula tus fuerzas y piensa si puedes entrar en esa batalla. Y en esas batallas en donde hay veneno puro, no debemos de entrar, porque estamos actuando en contra del demonio. Hay más demonio que Dios en esas personas. Alejaros, alejaros, alejaros. Es mejor salvar un alma que caigan dos. Soy duro, lo sé, pero es que llevo 2 años y sigo escuchando lo mismo y sigo viviendo lo mismo, ¿no? Y no hablo por mí, para nada. Vosotros, la mayoría, sois madres o padres y os duele mucho cuando sus hijos discuten, se enfadan. Yo tengo una responsabilidad para con vosotros, para con los grupos de la parroquia, y me da mucha pena que haya gente que vaya a la yugular y luego venga a comulgar como si nada. Tenemos que ser tajantes en eso, Dios no es una marioneta mía, existe. Por lo tanto, que tengamos mucha finura en la caridad, aunque caigamos en todos los pecados, pero en la caridad hay que tener mucha finura. Pues hoy le pedimos al Señor que nos ayude en esta labor tan difícil y en esta labor de identificar a nuestros hermanos y nuestras hermanas, no juzgándoles para nada, sino para discernir delante de quién me tengo que situar y delante de quién no me tengo que situar. Alejaos. El demonio no tienta a las personas que están lejos de Él, tienta a las personas que están cerca del Señor. Por lo tanto, está más el demonio aquí, entre nosotros, que fuera de aquí. Pues vamos a pedirle ayuda, que seamos uno, que seamos una familia, que nos queramos, que nos respetamos. No quiere decir que nos vayamos a ir a tomar un café con todo el mundo, no. Pero tenemos que querernos. O si no, pedirle al Señor
que nos dé la gracia de querer a esta persona. La quiero querer. No puedo quererla, pero la quiero querer. Y eso es un humus, un olfato de que la persona va por buen camino. Se tropieza con su vida, con su imperfección, pero sabe a dónde tiene que llegar. No nos conformemos con las cosas del mundo. Estamos llamados a mucho más. Estamos llamados al Señor, a vivir en Él. Bihotz bera eta pala den Jesus jaunaren izenean, egin dezaizkiegun eskariak jainko aitari, Espiritu Santuaren laguntzaz. Eliz elkartea zaila dadila Jesusen izena, zatozten igana dioten deia, herri guztietan entzunarazten. Ezka dezaiegun jaunari. Ez behar eta istripuengatik, eta bereziki elkarri egiten dizkiegun eraso eta injustiziegatik, munduan nekatuak, naigabetuak eta leher eginik daudenak aurki dezatela Kristoren ganako egiazko atxedena. Ezka dezaiegun jaunari. Gaixoei, adinekoei, naiz umerzu zurtzei zerbitzu eginez, irakaskintzan naiz predikazioan, hitza irakatsiz eta kontemplazioa bizitzan erligiosek izan dezatela erreinuko balio handietan testigu, ezka dezaiegun jaunari. Eukaristia ospatzen ari garenok eta geure elkarte osoa presta gaitezela, abendualdi honetan jainkoak eskaintzen digun salbamena eguberri jaietan onartu, ospatu eta eskertzeko. Ezka dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Edeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak tegizakre lanak sortua, hau xengo zeigu, betiko zorionaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, mahatxo indarrak tegizakre lanak sortua, hau xengo zeigu, betiko zorionaren edari. Bedeinkatu azu jauna, orain eta beti. Enideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Bigun zaitzatela jauna geure otoitz eta eskaintza apalauek, eta geure alderik merezimendurik ez dugunez gero, lagun dezaigula zeure errukiak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, zuri ezkerrak matea, jauna eta guzti zantu jainko alguztidun beti erekorri. Gorazu, bedeinkatuazu eta gorezpen zuri, Ama Birjinaren misterioagatik. Izan ere, aintzinako etxaien gandik ondamendia etorri zitzaigun bezala, Ziongo alabaren zabelgarbian aingeruen ogiaz janaritzen gaituena sortu da, eta salbamena eta pakea jaio da gizaki osoarentzat. Ebak, galduzigun grazia Mariaren eskutik itzulia digu jangoikoak. Maria dugun gizon emakume guztien ama. Harengan amatasuna bekatutik eta eriotzatik askatua, bizi berriaren doainera zabaltzen da. Horrela, lehengo bekatua nagusitu zen lekuan, orain gainezka dugu zeure errukia, Jesu Kristo gure salbatzailearengan. Horregatik guk, Kristo berriz noiz etorriko zain gauden bitartean, aingeru eta santuekin batean, zeure aintzaren goratzarrea abesten dugu. Santu, santu, santua, diren guztiek jangoiko jauna.
zerura, bete dauzka zure iztirak. Hosana, Hosana, zeru goietan, beren katua. Jaunaren izenean datorrena, Hosana, Hosana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santo garduek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxarupenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Ana eta Manolo, eta Joseba Etxabe. Eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinoa. Egin bedi zure naia, zeruan bezala, lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pake agurogunotan zure errokiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, erregibize beizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkarri pakea.
Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Hona, ez nahi zinor, zune etxean zartzeko, baina ezazuiz bat eta zendatuko nahaz. Zaude Jesus aldarean, gordena izaitut bihotzean. Zeruetako jaunan bihia, eginik gure janaria. Hor zaude Jesus aldarean, gordena izaitut bihotzean. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure errukiari deika gaude, hartu dugun sakramentu honek zendagaitzala geure jokaera txarretatik eta datozkigun egu berri jaietarako prestatu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedeinka zeitzatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Jainkoaren Ama guztiz ona, zaitugu maite, beti, beti, zaitugu maite, beti, beti. Datorren asteazkenean, mesa bukauta gero, sakramentua aukiko dugu, penitentzi sakramentua aukiko dugu, hemen parrokian. El próximo miércoles, hoy 8, tendremos, después de terminar la Eucaristía, el sacramento de la penitencia aquí en la parroquia. Y el viernes 20 tendremos la charla la charla de Adviento de la mano de Francisco Javier, jesuita, con el título Adviento hoy, cómo vivir el Adviento hoy. Datorren ostiralean, etzi ez hogeian,
eukiko dugu abendualdiko txarla. Francisco Javier jesuita etorriko da, orain bizitzen Loiolan dagoena, urte pila bat Iruñan egon da Javierren, eta berak emango digu Gabonetako hitzaldia. Izenburu honekin, nola bizi abendualdia geure bizitzetan. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jauna lagun, etzi bihar elkar ikusten dugu. Arratzalde eta gaur on bat izan dezazuela.